Bueno, atzalde on guztioi, dakizue moduan astelenian ireki zuten Haurreskola Partzuergoko hezitzaientzako izen emate eta baremazio aldia. Aldaketa txiki batzuekin dator hau, erdi online izango da erdi presentziala, eta saiatuko gara apur bat argitzen gauza guzti hau. Baremazio aldia izango da 2022ko otsailaren 21etik, hau da astelehenean hasi zen, eta itxiko da martxoaren 4an. Nortzuk hartu aldute parte? Martxoaren 4a baino lehen izena emateko baldintzak beteta dituzten hezitzaileak eta hau frogatu aldutenak, edo izena emateaz gain, ordezkoen zerrendan dauden langileak, zonalde eta jarduna aldatu nahi badute, kanpoko lan esperientzia sartu nahi baldin badute, ikasketa akademiko gehigarriak sartu nahi badira, edo guk egoera babestuak edo deitzen diegu, ordezkoen 5.3 artikulen B, C, D, E, F eta H artikulua dirala. Amatasunak, haurdunaldiak, eszentzia fiktizioa eta beste bat gero begiratuko dugu horrek. Zer da baloratuko dena baremazio aldi honetan? Alde batetikan lan esperientzia puntuatuko da, Haurreskolak Partzuergoko lan esperientzia ofizioz barematuko da, egun bakoitzeko 0,0 bat punturekin, eta kanpoko lan esperientzia erdia balio dau, egun bakoitzeko 0,005. Gero, ikasketa akademiko gehigarriak, gero behiratuko dugu zeintzuk puntuatzen duten, zerrenda bat dago, eta horiez gain ez dute puntuatzen, gero behiratuko dugu zerrendatxu. Gero, zonalde eta jardun aldatu, hau da, ez dakit jakingo duzuen, igual berriek ez, Haurreskolak Partzuergoan ordezkapenak egiteko, hainbat zonalde, lurralde ez gain, hau da, Araba, Bizkaia eta Gipuzkoaz gain, hainbat zonalde dauz. Lurraldeak zonaldeetan banatzen dira, orduan aukeratu daitezke zonaldeak eta jardunak. Eta egoera babesturen baten egon direnak ere parte hartu behar dute baremazioan. Eta oso garrantzitsua da. Ze egoera babestuetan egondako tartea ez da ofizioz barematzen. Dokumentu batzuk aurkeztu behar dira, horien artean bizitza laborala eta horregatik parte hartu behar da. Ze jendea asko pentsatzen da, ofizioz egiten dela, baina ez. Eta akats batengatik, hau salto de lista den zaiona, hau ofizioz barematzen da. Izena eman behar baduzu. Lehenengo begiratuko dugu zeintzuk diran sarbiderako behar diran titulazioak. Ikusiko zuen, hemen barruan dagoela erabakia deialdia, guk online eskabideari emango dugu. Eta 3 pausu dira. Lehenengo pausu izango da gure datu pertsonalak betetzea. Hau azalduko zaigu, hemen gure izena bizena, nana, bizitokia, hori dana beteko dugu, eta hurrengo botoiari emango zagu. Bigarren pausua izango da, ordezkapenak nun egingo dugu zen aukeratzeko eta ze jardunetan. Ze zonalde eta ze jardunetan. Hemen ikusten duzu, Araba bi zonaldeetan banatuta dagoela, hegoaldea eta iparraldea. Gipuzkoa 3 zonaldeetan, Mendebaldea, Ekialdea, Hegoaldea, eta Bizkaia 3 zonaldeetan. Hemen islatu behar da, zuek egon nahi duzu zen zonalde eta jardun guztiak. Eta aukeratu alda Mendebaldean, osoan eta erdian, osoan bakarrik, erdian, eta erdian, da morrizkian. Eta gorde. Emango diogu, hurrengoari. Markatu behar da, laurra, zebezela nahi dugu jagako aurrera egiten, eta prestakuntza akademikoa. Hemen, sartuko dugu, sarbiderako barrezkoa egiten titulua bakarrik. Uste du, aurreneko ematen dabela sarbiderako
dakaguzen aurkeztu nahi dugun titulazioa. Sarbiderako balio da titulazio bat baino gehiago baldin badakago, sartzeko aukeratu erabiliko dugu espediente akademikoa notarik altuena gateguna, bai? Ze sarbiderako tituluak bakarrik puntuatzen dau notaren arabera. Gero, sarbiderako titulazioaz gain, besterik baldin badakagu ere aipatu beharko dugu, eta honek bai puntuatuko digu taulan arabera. Hau da online egin barruana. Agiria inprimatu eta gero titulazio guztiak, tituluen kopiak bidali behar dira haurreskolak partzuergora. Gero ikusiko dugu zeintzuk diran ohiko bideak. Baina, printzipioz, pauso guztiak egin da. Gero bebai, ez dakit ziur nun, baina mongotzu aukera adin txikikoen babesa deiteko honi baimena moteko. Honek, sexu deleituen erregistroa ikusteko baimena ematen diozula haurreskola partzuergoari ez nahi da, eta beharrezkoa da haurreskoletan lan egiteko. Beraz, hau klikatu eta gori. Printzipioz, hau lan ikusita igual pixkat nahasi algara, baina uste dugu nahiko intuitiboa da aplikazioa. Da, pausua jarraitzea eta bukatzea registro horri bat sortuko jatzu. Registro horren kopiak hartu, ze gero paperak entregatzeko orduan beharko duzue bat zure gordetzeko eta bestea entregatzeko, bai? Gauza da, zerrendetan sartzeko. Egin behar dugula prozedura erdia online eta hori bukatutakoan sortuko jaku erregistro horri bat. Erregistro horri atxikitu beharko zagu dokumentazio guztia. Eta haurreskola partzuergoari bidali. Horretarako 3 bide daude. Bata da, haurreskola partzuergora bertaratuz eta horretarako aurten aldez aurretiko hitzordu hartu behar da. Goizez bakarrik ematen dut aukera, 9:00 ordu 2:30. Hori da. Bigarren aukera da, korreo zertifikatuz, korreozeko bulego baten, baina kontuan izan hemen ez dituztela konpulsatzen dokumentuak. Orduan, aldez aurretik kopiak konpulsatuta eroan barko dozuez. Eta 3. aukera da zuzenean bulegoetan, lurralde ordezkaritzetan. Hemen ere aldez aurretik hitzordu hartu behar da. Esartzen dozu bilatzailean zuzenean bulegoak eta bertan berehala topatuko dozue hitzordu hartzeko modua. 15 minutuko tarteak daude, orduan pertsona bakoitzeko 15 minutuko zita bat hartu eta listo. Gure gomendioa. Ezigunean sortzen dotzuen erregistro horriaren 2 kopiatara eta sinatu. Eta dokumentu bakoitzeko originala eta 2 kopia zuzenean bulegoetara baldin bazoiasi edo haurreskolak partzuergora eta korreozen aurkeztuko badozuez, korreozetik bidali beko badozuez, 2 erregistro horri eta kopia konpulsatua. Zer bertan ez dituzte konpulsatzen. Zuzenean bulegoetan konpulsatuko duzue. Jarriko duzue segilua. Erregistro horrietan eta kopietan. Eta haurreskola partzuergoan bebai. Zergatik esaten dugu 2 kopia erregistro horriarenak, eskatzeko zuek bat gordetzeko ziurtagiri moduan. Korreozen eguneko segilua jartzen dute. Orduan, eraman erregistro horria eta kopia konpulsatuak sobre ireki baten eta eskatu eguneko segilua jartzia lehengo horrian. Horrela ziurtatzen dozue, zuek epe barruan bidali dozuela, nahiz eta beranduago iritsi dokumentazio. Erregistroaren kopia bat, zuek gordetzeko izango da ziurtagire moduan izateko. Gero, zehozarra reklamatu behar badozue, izateko. Sinatu, hori, bai. Sin falta. Imprimitzen dozuenean, hau da, seguna sortzen dozuen horri,
Inprimitzerakoan, mesede sinatu, txorakeri badirudi, baina jende askok ez dau sinatzen eta gero atzera botatzen dute. Vale? Garrantzitsua da. Eta hori gero atxikitu dokumentazio guztia eta autoko bideetatik. Gero ikusiko dugu. Vale. A ber, galderak daude, lehen galdera erantzun dut, besteak ikusi duten. Lan esperientziana bai, helduko gara, Korreo zera bai, gomendatzen dugu bi erregistro horri eramatia. Batzutan, zaitasuna, ez dute bai izaten bi erregistro horrietan zigilua jartzen. Zaiatu dut. Eguneko zigilua bietan jartzen. Eta bidaliko dugu eta bestiak zue gordeko duzuen. Orain izen ematea zari gara, zuia bukatzen duzunean online bidezko izen emate prozesu guztia, emote dutu aukera imprimaki bat imprimatzeko. Zure datu pertsonalak agertuko dira bertan, agertuko dira ze jardun eta ze lurraldetan beteko duzu zen ordezkapenak, eta agertuko da bai zure prestakuntza akademikoa. Bai? Orduan, esango genuke hori eskaera horri bat edo dela. Eta horri atxikitu behar diogula dokumentazio guztia, eta partzuergora ginen. Hau fizikoki egon da, dena ipatetako bideetatik. Aplikazioak ez daula batzen igotzea tituluak, bakarrik izendatuen lagatzen da. Eta gero titulu guztiak fizikoki bidali behar dira, kopia konpultsatuen bide. A ber, izen ematen dugu aukera sartzeko zure titulazioa, sarbiderako, eta gero imprimakian bertan titulazio gehigarriak edo, ez? Aipatzeko? Ematen da, hau da, imprimatzen dozunean jarriko zu. Alegatzen diren titulu akademikoa. Hor sartu dozu ez, puntuak ematen dituzte bestelako tituluak. Hauek dira, gai? Hemen agertzen ez dena, ez du punturik ematen. Bakarrik, hemen agertzen dena. Hemen ikusiko duzue, irakasle diplomaturatan beste espezialitateren bat, hauek. Eta minorrak dira hauek, bale? Hemen ez bada agertzen, ez du punturik ematen. Eta puntuatzen da bena, hemen ez emako zutabian agertzen dena da. Hau dana, aurreskoletako web horri izan behar, lasai behiratu. Dokumentazio guztiak konpultsatuta. Batez ere titulazioa eta hori. Gero, sartuko gara bizitza laboralan eta ez dela beharrezkoa, baina beste guztia bai. Ez bada originala, zegoen batzu digitalizatu dituzte, konpultsatua. Puntuatzen dute bakarrik, zerrenda horretan agertzen den titulazioa. Eta ezeketa bereziko puntuak, esperientziak ez da puntuatzen, aurreskolak partzuergo. Lan esperientzia. Horrez gain, posible da, izen ematean, kanpoko lan esperientzia bebai sartu behar izatea, edo, jabarruan bagauz bebai, gehitu nahi izatea, kanpoko lan esperientzia. Kanpoko lan esperientziak, aurreskolak partzuergoan, balio dau, egun bakoitzeko, 0,005 punto. Eta lan egin dugun kategoria izan behar da. Aurrezkuntzako hezitzaile, aurrezkuntzako irakasle edo aurrezkuntzako teknikari. Besterik ez da balio laguntzaile olakorik agertzen bada enpresa ziurtagirian eskatu aldatzeko. Zehatz-mehatz agertu behar dira 3 hauetako kategoria bat. Eta egun bakoitzeko 0,005 puntu. Erregistro horrian azkenengo puntuan, imprimatzen dozuen horretan, agertuko da kanpoko esperientziari dagokion atala. Hor, jarri beharko dozue, zetartetatik zetartetara puntuatu nahi dozuen, gero, zein kategoriatako lan egin dozuen, eta zein dan aurkezten dozuen dokumentazioa. Aurreskola pribatu, hezkuntzatik kanpokoak baldin badira, hezkuntza publikotik kanpokoak baldin badira, eskatzen dana da, enpresa ziurtagiria, sinatuta eta zigiluarekin, eta lan bizitza.
Eta hezkuntzako esperientzia baldin bada, izan behar da, zerbitzu horria, baina ez da balio deskargatzen duguna ezigunean. Behar da zigiluarekin eta sinatuta egotea. Bestelan ez dute onartzen. Badakigu zailtasuna jartzen ari dirala horretarako, jarri zaitezte lehenbailen hezkuntzako pertsonal zerbitzuakin harremanetan hau eskatzeko, bale? Gu saiatu gara konpontzen, baina, zailtasunak da. Duan, lehenbailen eskatu zerbitzu horri. Sinatuta eta zigiluarekin. Bizkaian ez dago arazorik, Araban ez dakit. Baina Gipuzkoan badauz arazoa. Osea, hori, kanpoko esperientziari dagokionez. Eta hau berdin, atxikitu beharko dugu, originala edo kopia konpulsatuak, pentsatzen dut enpresa ziurtagiriak edo PDF-an bidaltzen dute oin, atxikitu hori original moduan da. Eta bizitza laborala ez da konpulsatu behar. Deskargatzen duguna gizarte segurantzako horritik originala da, bale? Dago digitalizatuta, beraz, ez da konpulsatu behar hori. Bai, enpresa ziurtagirian jarri behar dau, haur hezkuntzako hezitzaile, haur hezkuntzako teknikari edo haur hezkuntzako irakasle. 3 horiek, 3 kategoria horiek puntuatzen dute. Ohiko galdera izango da, bakarrik aldatzen baldin badugu gure datu pertsonalak edo jarduna eta zonaldaia zerrenda barruan egonik, ez dugu ezer bidali bihar partzuergora, bale? Aldaketa hauek online izango dira. Ez da ezer bidali behar. Bai, aurrekoa berriro markatuz, zonaldea edo jarduna bakarrik aldatzeko, horrek esan nahi du, ez dugula paperik entregatu behar eta ezer, orduan, online egin eta listo, beste ez da. Orduan, guk partzuergora bakarrik aldaketa bakarrik itzen badago, zonalde eta datu pertsonaletan eta jardunetan ez dugu ezer bidali behar. Bestelan, sortzen zaigun erregistro horriarekin bai izen ematean. Eta bai, gero sartuko gara ja barruan gauzenetan, ze arazoa da erregistro horri aldortzeko. Baina badago truko bat. Registro horren 2 kopiatara, beti. Sinatu, gehitu behar duzuen formakuntza akademikoa edo lan esperientzia, eta txikitu kopia original konpulsatuak, hori esan duguna, aurreskola partzuergora balin bazaiozie, 2 kopiatara, bertan konpulsatuko duzue. Originala eramanda, eta zuzenean bulegoetan bebai. Eta gero, erregistro horri bat izango da, dokumentazio guztiarekin batera, partzuergora bidaltzeko, edo partzuergoan usteko, eta beste bat guk gordekin moduan izateko. Sinatuta. Karo, kanpoko lan esperientziako atal hori betetzean eskatuko digute CEP dira barematu nahi ditugunak, gure kontratuen iraupena jarriko dugu, oso luzia baldin badazarran da, entarte handiak edo ikasturteka edo, eta ipatu EP desberdinetan izan dela, gero, bai enpresa ziurtagiria eta bai lan bizitza atxikitzerakoan ikusiko dute ze tartetan egon zarete lanean. Eta gero, aipatu behar duzue, zein da, aurkezten duzuen dokumentazio. Izango dela, enpresa ziurtagiria edo zerbitzu horria, segun nongo esperientzia da, eta bizitza laborala kasu guzti. Osea, esan, enpresei, zuen aurrezkolei, jarri behar duela, 3 kategoria horietako bat. Zehatz mehatz agertu behar da. Bestelan ez dute técnico de educación jardín de infancia. Infantil jarri alba da, hobeto. Egoera babestuak, eszentzia fiktizio, matasunak, honedanak puntuatzen da, fikzioki, baina ez dute ofizioz egiten, eskatu behar dugu. Puntuatzea eta atxikitu behar dugu kasu guztietan bizitza laborala. Ikusteko tarte horretan ez garala beste inoan lanean egon, beste lan ez dizkigute puntuak emango. Orduan, zerrendetan bagauz.
kanpoko lan esperientzia aurkeztu behar badugu, edo bestelako titulazioren bat, ezingo dugu, aldaketarik egiten ez badugu, ez gure datu pertsonaletan, eta ez jardun eta zonaldetan, ez zaigu sortuko erregistro horria. Akats bat da, eta ez da oso serioa, baina modu bakarra erregistro horria lortzeko da aldaketa txiki bat egitea gure datu pertsonaletan. Kendu gidoi bat eta jarri koma bat, kendu koma bat eta jarri gidoi bat, eta gorde. Eta orduan sortuko da erregistro horria. Hori da, lehen norbete galdetu du, barkatu ez naiz izenarekin gogoratzen, baina hori da, zure datuetan aldaketa txikiren bat egiten baduzu, uste dut ez da bilela ondo guztiz, oraindik martxan jarri eta berotu gabe dago nonbait, gure zera. Baina hori, zure datuetan aldaketa txiki bat egiten baduzu, ematen du agertuko zaizula. Zerrendetan baldin bagauz, ez badugu aldaketarik egiten, ez digu sortuko, ez dago modurik erregistro horria sortzeko. Eta erregistro horria beharrezkoa da, adibidez, egoera babestuak barematzeko, kanpoko lan esperientzia sartzeko, bestelako titulazioa sartzeko, orduan, trukoa da, ez da serioa, eta hau esan diogu partzuergoari, baina ez dute konpondu, orduan, egin behar duguna da, aldaketa txikitxo bat gure datu pertsonaletan, garrantzirik ez daukana, minuskula bat, maiuskula bat jarri, edo gidoi bat, koma batengatik aldatu, eta orduan bai, sortuko digu erregistro horri hori. Hau da, aldaketatxoren bat egitean sortuko digun erregistro horriaren zati bat, bale? Bestia, aurrekoa izango dira gure datu pertsonalak eta aurrengua lan esperientzia. Hemen jarriko ditugu titulazio gehigarriak. Bale, barematu nahi dugun titulazio berria. Bale? Eta, behitu, hau da erregistro horriaren bigarren zatia. Bale? Ikusten duzu, hemen sartuko dugu lan esperientzia, kanpoko lan esperientzia, eta egoera babestuak. Bale? Noiztik noiz arte, jarri beharko dugu. Gero, zerbitzu mota, gure kategoria jarriko dugu, edo egoera babestu bata zein dan. Egoera babestua amatasuna, egoera babestua eszedentzia fiktizioa, eta hemen aipatuko dugu aurkezten dugun dokumentazio. Egoera babestuen kasuan, ordezkoen araudiko 5.5 artikuluan agertzen da, egoera bakoitzean zer dan aurkeztu behar duguna. Gehien bat izaten dira ordunaldiak, amatasunak eta eszedentzia fiktizioak, ordunaldien kasuan, mediku espezialistaren txostena, gehi bizitza laborala, amatasunaren kasuan, famili liburua gehi bizitza laborala, eta eszedentzia fiktizioaren kasuan, famili liburua eta bizitza laborala bebai. Eta hemen, sinatu eta data jarri. Familia liburua konpultsatua, bai, dokumentazio ofizial guztia konpultsatua. Bai, aurkeztu. Egoera babestuan egin behar duzu. Aurkeztu, nik aurkeztuko neban, bai familia liburua eta bai bizitza laborala derregorrez. Egoera babestuena da, jada zerrendetan gaudenontzat. Honek esan nahi dau, badaudela egoera babestu batzuk, naiz eta zerbitzu aktiboan ez egon, zerrendak gure gara iristen baldin badira, fiktizioki puntuatzen dugula. Orduan, puntuatzen da, zerrenda zure gana iristen dan bakoitzean. Deitzen baldin badizut, ez badago galdera bat. Eta deitzen dizutenean aurdunaldiko bakan bazina, hau puntuatu halko dozen duke. Baina parte hartu behar da baremazio aldian. Ze ofizioz ez dute egiten. Eta hau da, bete behar dana, ze ez dago beste euskarririk. Haien akatza izan da. Eta hau berdin. Bi kopia imprimatu, bete, sinatu, dokumentazio ofizial guztien kopiak konpulsatu, bizitza laborala ez originala dalako, hau lan esperientzan kasuan, eta enpresa ziurtagiriak eta bat, originala badira tal cual, eta kopia badira konpulsatu, dana. Zuzenari erantzune, zerrendetan egonda ez baduzue inongo aldaketarik egin behar,
Ba, ezer, ez da ezer egin Ez behar. ebez. Gura aholkua da sartu eta saltxeatu, baina Bai. egin ez da ezer egin Ez behar. ebez. Osa, saltxeatu jakiteko zer dagoen eta... Zelakoa den ezigunea, eta Baina bueno. ez baduzu ezer aldatzeko eta ezer gehitzeko, ezer ez da. A ber, erregistro horria da, orain dagoen eskaera horria. Online ezigunak sortzen dutun eskaera horri bat. Eta hor, aipatzen da, bueno, barematu nahi duzun guztia. Orduan, erregistro horria zeo zer baldin badakazu barematzeko bai. Apuntatzen bazara, edo aldatzeko, gehitzeko, gehitzeko zeo zer baldin baduzu. Hori da. Aldatzeko bakarri baldin bada, zonaldea edo Hori ez. jarduna, hori da online. Baina, karo, ja paperak entregatu behar badituzu, gehitu nahi duzulako zeo zer, orduan, erregistro horriaren bidez, bidali behar dituzu eta lehen galdera bat bazegoen, partzuergora, noski. Bai, Otaola hiribidean, zen, Eta bederatzi, Jaizkibel eraikina bat. Bai, Eibarrera. Haurdunaldi baja, zure famili medikoak eman bazizun, ez da balio bere informeak, izan behar da ginekologarena. Batera ezintasuna frogatzen da bena. Eta bizitza laborala. Puntuatzeko beharko dozu informe medikoren bat. Karo, porque baja arrunta baldin bada, berez ez da babestua. Frogatu behar dozu haurdunaldia batek zala. Bada bajan, baina haurdunaldia bajan ez da babestua. Eta egon lasai, ze orain zerbait ez baduzu esartzen, urrengo baremazioaldian sartu dezakezu. Osea, ez da, ez dut egoera babestu hau sartu ia ez diate puntuatuko, ez, lasai egon. Urrengo baremazioaldian da faena bat, baina... Ni Nafarra naiz eta nire kasuan zerbitzu horria hezkuntza sailetik deskargatzean utzik dago. Ez duelako inoiz hezkuntzan lan egin, soilik Nafarroako ikostoletan. Beraz, zerbitzu horria bai ala bai bidali beharko nuke utzik egon arren. Ez, utzi badau, ez dakazu barematzeko lan esperientziarik. Nafarroako ikastoletan egin badozu lan, bertako enpresa ziurtagiria eskatu beharko dozu. Zuzena mulagoan, orduan dokumentuak kopuntzatzen dituzte zoik. Eta bidali, Eibarrera bertatik bidaliko dituzte. Zuzenean gainera daude goizetik arratsaldeko 7:30 arte, bai. Orduan, lanean gaudenez, ordutegi zabala dute eta nahiko egokia da, bai, hiriburu bakoitzean dago bat. Zita hartu, hori bai, aurretik, eta gero paper guztiekin joan, eta bertan konpultsatuko dizuete, eta Eibarrera bidaliko dute bertatik. Bai. Partzuergoan zita hartzeko nondik egin behar da, partzuergoan hitzordu hartu behar da aurten, ezigunetik egiten da. Ikusiko duzu, deialdia, aukerak aldatzea atetik, eta azkenengo aukera da, alegazioak edo tituluak aurkezteko aldez aurretiko hitzordua. Bertan, hartu behar da. Ikasketen espedientia aurkeztu behar da, bai, sarbiderako, erabiltzen duzun titulazioaren espediente akademikoa puntuatuko dau notaren arabera. Eta bakarrik puntuatuko dau hori. Gero beste titulo batzuek, beste puntu batzuk emoten dituzten, lehen ikusi dugun zerrenda horretan. Bada, 0.1 bederatzitik 10-era, 0,75 bederatzika, ez? Gustu bai. 5-etik 7-ra 0,50, hau dana dakazua irizpideetan, aurreskoletako web-orrian. Gustu dala bigarren erantzina. Guzti hau dago aurreskoletan zintzilikaturik. Osea, espediente akademikoa aurkeztu behar duzue sarbiderako erabiltzen duzuen tituluarena. Eta puntuatuko zue nota batez besteko notan arabera.